Posible alda bestei barkatzea? Pablo, apostoloak idatzi zuen. Jaunak barkatu zizuen bezala barkatu zuek ere elkarri. Eta hemen dago bestei barkamena emateko jakoa, klabe. Porque gu gure indarrean oso zaila da bestei barkatzea. Eta barkatzeko beste personari hasieran behar dugu Jesusen barkamena gure bizitza. Jesusen maitasuna, Jesusen grazia. Orduan, Jesusen maitasuna eta barkamena jasotzea berak ematen digu ahalmena barkatzeko bestei. Horregatik ez da gure indarrean. Jesusen bidez, Jesusen graziaren bidez, Jesusen barkamenaren bidez, posible da bestei barkatzea. Izan ere, berak hasieran barkatu zituen pekatu guztiak. Behar dugu gurutzea. Da paradoja bat, kristauarentzako. Izan ere, bizitzeko hil behar dugu. Hil behar duzu zure harrokeria, zure orgullo. Nola egingo dugu, hau? Klabe dago, Jesus zekin aldizkidetasun harremana bat edukitzea egunero. Oitosaren bidez, hitzaren bidez. Jesus maitasun iturria da. Eta berak ematen digu bere maitasuna, bere grazia, bere barkamena. Bestei edenkatzeko, maitatzeko, barkatzeko. Naiz eta ez merezi. Baina zuk bakian egongo zara eta azkenean aske izango gara. Eta barkatzea ez dela jakitea ere bai, barkamenaren mitoak. Eta bat da, barkatzea da hastea. Eta hau gezurra da, gezurra galanta. Barkatzea ez da hastea. Izan ere, ezin dugu hastea. Barkatzea ez da sentimentu bat. No, ni sentitu behar dut bapatean maitasuna persona horren alde. Ez, gezurra da, ez da sentimentua. Erabakia da. Eta erabakia hartzen du, naiz eta ez sentitu. Eta maitasuna handago ere bai. Barkatzea ez da automatikoa, osea, da prozesua, ez da bapatea. Batzutan behar duzu zure denbora barkatzeko persona bati. Barkatzea ez da automatikoki persona horrekin harremana batera itzutzea. Batzutan bai, batzutan ez. Arazoaren arabera, minaren arabera. Agian eztabaida sortu zen eta, posible da gero poliki-poliki kopotzea harremana eta berriro kafetxo bat hartzea. Malentendido batengatik. Baina beste gauza bat da, persona bat sufritu bazuen violentzia, bere etxean, eta rekuperatzea konfiantza persona honekin, no? Ez da gauza bera, hau da importantea, barkatzea eta zauria zetatzea. Barkatzea posible da, erabaki hori hartzea, baina gero, urtean pasak, mina jarraitzen du zure bihotza, zure harima. Zergatik, oraindik ez dago sendatuta mina hori. Orduan normala da, erabaki duzu Jainkoaren bidez, Jesukristoren bidez, gurutzearen bidez, barkatzea, baina mina jarraitzen du. Orduan, adibide bat dago. Sendotasuna da zikatriz bat bezala. Ikustean zikatriz ja ez daukazu mina. Sendatuta dagoelako. Eta hori ja esaten da, ja sendatua dago. Marka dago, ez da posible hastea, ondorioak dago, bizitzan, baina ikusten dut, goratzen dut, baina ia ez daukat, Jainkoak sendatu ziren. Eta hori ez da batean. Barkatzen dugunean mugak ere egin behar ditugu. Mugak, limitez. Mazaira batean jotzen zaituenari eskaini bestea ere. Hori historian zehar batzutan gaizki interpretatu dugu. Zer dago? Bueno, kontestuan ikusi behar dugu. Testuan, kulturala, gutarran, bale, norbaitek kolpe bat eman baditzu, mazaila batean, hori normala zen. Naiz eta Jainkoaren zatez, baina gizartean normala zen. Eta Jesusek zer esaten duzu, hau, eskaini beste mazaila. Eta eskaintzean beste mazaila, beste personak kolpe bat eman behar duzu derrebez. No? Ja egin duzun hau, eta derrebez hau. Eta golpea hori egitea derrebez gaizki zegoen ikusita.
Hori egitean, gestu hau egitean, pentsatu du 3 aldiz, 4 aldiz. Me fui. Orduan, hori egitean, zer erakusten diozu, etxaiari edo beste persona bati. Ez egin berriro. Baina, bakea, ez indarkeriarekin. Jesusek jakinduriarekin, bakearekin, erakutsi dugu beharrezkoa da mugak jartzea. Kasu konkretuetan, zer da barkatzea? Jesusek hau esan zuen. Barkatu etxaiak egin ongi gorroto dizuetenei, bedeinkatu madarikatzen zaituztenak, egin otoiz izen onak kentzen dizuetenen alde. Barkamena da maitatzea, kentzea gorrotoa. Ez da bengantza eta ez da gaizkia opatzea. Hori egitean maitatzen dugu. Ongia egitea da. Eta hori erakusten dugu mugaren bidez. Eta egia da, mugak islatzen du maitasuna. Eta laguntzea, bere zehar berritzea bilatzea, buscar su restauración, laguntzea, maiz eta ez merezi laguntzea, behar badauka, edo eskatzen badit laguntza, zer egingo dut. Sentimentua esaten dit ezetz. Baina Jesusek zer erakusten dit. Egin ongi gorroto dizuetenei. Maiz eta ez merezi. Berak egin zuen hori gure alde. Eta hau, nola da, antisistema egitea. Gure sisteman irakusten digu todo lo contrario. Hau da kontrakultura total. Baina kontrakultura hau ematen digu askatasuna. Zenbat aldiz barkatu behar dugu. Eta Pedrok Jesusei galdetu zion, zenbat aldiz barkatu behar diot? 7 aldiz? Jesusek erantzun zion. 7 aldiz ez. 7.000 7 aldiz. Ez da testuala matematika esateko zenbaki hau. Da modu bat poetikoki esateko beti. Porque suma hori da askoz. Orduan da esateko zu beti barkatu behar duzu. Eta hori niri laguntzen dit esateko, bueno, agian gaur ja barkatu nion persona bati, baina agian bihar berriro barkatu behar diot, edo alderrantzi nirekin, no? Orduan da biziko modua, Jesus etorriak, beti barkatu behar du.